Ederto, egunon, hemen Letizia Rodríguez daukagu, Donostitik etorritakoa, berak lehen hezkuntza eta gizarte hezkuntzako graduak ikasi ditu, eta bi alorretako profesionalak elkarrenganako gerturatzeko asmoarekin egin du bere grala, bere gizarte hezkuntzako gradu amaierako ikerketa. Titulua, gizarte hezitzailearen errola eskolan hezkuntzako profesionalen ikuspuntutik da. Eta, pixkat horren helburua, izan da gizarte hezitzaileak hezkuntza formalari zen nolako ekarpen egingo lizkioken eta ondorioztatu du azterketan eskola eta komunitatearen arteko erlazioa sustatuko litzatekela. Orduan, helburu horrekin bertaratu da, bainotzuet Donostitik eta elkarrizketa txikitxo bat egingo dugu horren hildotik. Ia ze aportazio egiten dion gizarte hezkuntzak hezkuntza formalari. Lehenik eta behin bai gureko neuke jakin zer eraman zaituen hezkuntza formala eta ez formalen arteko harreman hori aztertzera? Bueno, ni orain dela 6 urte lehen hezkuntzako gradua ikasi nuen Donostiako fakultatean, eta azken urtean aipamena egin behar genuen, orduan nik aukeratu nuen hezkuntza berezia egitea. Eta nik uste horrek justo ikasten nuen bitartean ere lanean nengoela haurtxoko batean, eta guzti horrek motivazioa hartu nuen ez gizarte hezkuntzako gradua ikasten hasteko magisteritza bukatu ondoren. Orduan ikusi nuen gizarte hezkuntzako graduaren bukaeran, grala egin behar nuen, eta konturatu nintzen edo hausnartu nuen bi karrerak egiterakoan gizarte hezkuntza eta eskolaren gaia ez zela hainbesteetan lantzen, ez gradu batean ez bestean. Horren inguruko informazio gutxi dagoela esan daitek, eta orduan animatu nintzen bi hezkuntzak formala eta ez formala bateratzen duen gradu amaierako lan bat egitera. Oso ondo, eta hezkuntza eraren batean lanean, irakurri izan dodan ez nahiko sakon, behin eta berriro errepikatzen duzu pixkat hezkuntza inklusiboaren lortzaren garrantziaz dihar duzu, zein gai edo arlo lantzen dira sarritan eskolatan gizartearen beharrak direnak, edo nolako esparru horretan ze garrantzia du inklusibotasun horiek? Bueno, nik uste dut azkenean hezkuntza arloan aritzen garen edozein profesionala ez beti buruan daukagu hezkuntza inklusiboa lortzearen helburu hori, nahiko potentea dela. Eta azkenean nola lortu, kontuan izan behar dugu hezkuntza izan behar dela denentzako, denek izan behar ditugu aukera berdinak baina pertsona bakoitza mundu bat dela. Orduan horren beharrak ez dira ondokoen behar berdinak. Orduan asetzeko modu ezberdinak bilatu beharko ditugu, baliabide ezberdinetaz baliatu. Eta zentzu honetan ikuste gizarte hezitzailearen figura giza baliabide bezala egotea gure eskoletan izan daiteke gakoa lortu nahi dugun helburu hau nolabait erdiesteko. Bestaldetik ere gaur egun zuk aipatu duzuna, lantzen diren gai edo arloen inguruan hitz egin da, nik uste dut orain dela, azkenean bizi gara gizarte batean non etengabeko aldaketak ditugula eta alde batetik hau onuragarria izan daiteke, ze orain dela urte batzuk lantzen ez ziren gaiak, gaur egun presente ditugula gure eskoletan, adibidez, genero berdintasunaren gaia edo esate baterako ongizate emozionala gure rutinetan oso sartuak daude, beraien espazioa daukate. Badaude beste gai batzuk, azkenean gelditzen direla pixka bat bigarren maila batean eta oraindik oso puntualki lantzen direla, baina, poliki-poliki azkenean ari gara, gizarte hezkuntzako arlo horretatik dauden gai horiek eskolatan ere integratzen. Zikeran orduan gai horrek badoaz aurrera egiten, eta badoaz eraren batean, beste aberaztasun bateaz eta ikuspegi bateaz hobetzen. Zetzu horretan, zein funtzio edo zeri dagokio gizarte hezitzaile eta irakaslearen paperak? Zeran ikusiko zenuke zuk, azken finean, bi alorretako ikuspegi zabal hori eukinda, aprobetzagarria da, jakiteko. Ni gradu amaierako lana egiterakoan,
bereziki zentratu nintzen gizarte hezitzaileen funtzioetan, ez? Eta orduan, elkarrizketatu nituen bi gizarte hezitzaile, eta hortikan atera nituen behaiek eskoletan betetzen zituzten funtzioak, ez? Orduan, zentzu horretan ikuste dut azkenean gizarte hezitzailea edo zein profesionala bezala eskola testu inguruan beste irakasleekin, profesionalekin beti koordinazioan egon behar dela. Bestaldetik ere, ikasleekin lan egiterako orduan giza trebetasuna garatzen lagundu behar du. Era berean familia eta eskolaren arteko bitartekaritza lana sustatu behar du eta baita komunitatearekin ere bai. Bestaldetik ere, irakasleek giza trebetasun horiek garatzen jakiteko formakuntza eman eta azkenik ere egin duten eskuartzearen inguruko txostenak bete. Irakaslei dagokionez eta ni irakasle izan da, nik uste dut azkenean funtzio antzekoak ditugula, ez, gizarte hezitzaileekin konparatuta, azkenean ere koordinazioan ibili behar garela etengabe, beste irakasleekin, beste profesionalekin, baina bai egia da gure fokoa ere dagoela gehiago sartuta arlo akademikoan, ez? Ikaslearen ikaskuntza prozesua gidatu, lagundu eta ebaluatu egin behar da. Bestaldetik ere oso garrantzitsua da azkenean ikaslearen arlo sozioemozionala ezagutzea, ezta? Eta familiaekin elkarlanean ibiltzea. Azkenik ere formakuntza jasotzea ezinbestekoa da, esan dudan bezala jakiteko gure aurrei nola lagundu, behar horiek nola erantzun. Orduan, orokorrean esan daiteke bai gizarte hezitzailea irakaslea partekatzen dituztela funtzio batzuk, baina gizarte hezitzailea beti ikasleekin lan egiterako orduan giza arlotik lan egingo du eta irakasleak aldiz arlo akademiko horretatik. Eta funtzio horiek ja adierazita eta ondo zehaztuta, zein ekarpen egiten dituzu gizarte hezkuntzaren zeregin edo konpromesuak ulertzeko? Begira, nire lanean azkenean funtzioak deskribatzeakoan beti saiatu naiz gizarte hezitzailearen lanak zenolako ekarpen egiten duen eskolan, ez? Adibide bat jartzekotan, nik nire lana garatu nuen pandemia garaian. Orduan, momentu honetan nik uste dut pandemia gontzenean, irakasleek egin zuten lana mirestekoa izan zen, ez? Azkenean, ez jakintasun egoera batean geuden, ez genekien oso ongi zer gertatuko zen egoera horretan, eta, kriston lana egin zuten. Baina, bai egia da horren atzetik azkenean, beste profesionalen lana oso lagungarria izan zen, eta izugarrizkoa, adibidez gizarte hezitzaileena. Gelditu dela, pixka bat nire ustez izkutuan, ez? Gizarte hezitzaile hauek esan zidatenaren arabera, azkenean behaiek egiten zuten lan bat, familia eta eskolaren artean, ez? Etxeko lanak bidaltzen baldin bazituzten eskolatik, behaiek saiatzen ziren familiei laguntzen modu ezberdinetan, baliabide digitalak emanez edo agian euskara ez ekiten familiei lagunduz, ez? Orduan, nik uste dut hortikan ikusi daiteke gizarte hezitzaileak egiten duen lana zein garrantzitsua den sistema mantentzeko eta funtzionatzen jarraitzeko, ez? Osea, ezinbestekoa dela. Argi geratzen da, eraren batean ze funtzio eta zer egiteko daukaten bien paperak desberdinduta, ezta? Eta batak bestea eraren batean gehitu egiten duela eta beraztu, ez? Dinosun modure. Zein nolako ikuspegia uste duzu dutela irakasleek gizarte hezkuntzataz? Aurreritzirik dagoen ikuste dozu lehen renek, ez? Eraren batean, Eiakuriako fundaziotik etorritako profesionala horren inguruan bezeo zertzo, ez? Galdetu dio saioak. Zuk eraren batean hor zer barruntatzen dozu, zer igerri? Begira, ni ikerketa egin nuenean irakaslei galdetegia pasa nien, ez? Eta izan ziren 45 irakasle inguru parte hartu zutenak. Orduan, orokorrean, gizarte hezitzailearen figurari buruz galdetzerakoan, behaien iritzia nahiko baikorra izan zen momentu horretan.
Baina bai egia da nire ustez, osea, praktikara eramaten baldin badugu hori, bueno, ba, esan daiteke orain arte eskolan erreferente nagusia irakaslea dela, ez? Eta beste profesional bat sartzea esparru batean, ez? Ba, nik uste dut beldurra sortu daitekela, eta izan daiteke ere, ba, irakasleen artean, ba, bueno, ba, pixka bat, ikusi arte aldaketa hori zer ekarri dezakeen, ba, beldurra egon daiteke, ezjakintasuna, ez? Orduan, bueno, teorian bai aurre iritzi baikorra dago, baina nik uste dut praktikara eramaterakoan, ba, hor aldatzen dela pixka bat, ez? Iritzi hori, edo aldatu daitekela nire ustez. Eta, bueno, elkarrizketak badakigu eraren batean bakarrik irakaslei galdetu diezula, ez? Baina eraren batean zer gertatu, zein izango zen ondorioa edo galdera berdinak planteatuko balitzaieke gizarte hezitzaileei. Ze uste oso, aurreritzirik adieraziko lukete, irakaslekiko ala zelan? Bale, ba, bueno, begira, bi gizarte hezitzaileekin hitz egiterakoan, behaiek bai komentatu zuten azkenean eskola berri batera sartzen zirenean, ez, ba, ni komentatutakoa, haien sentsazioa zen nolabait lan intrusismo bat ematen zela, ez? Agian irakasleak ez zeudela oso eroso figura berri horren aurrean. Azkenean horren atzetik 11.000 arrazoi egon daitezke, osea, bakoitzak bizi duen egoera jakin bat, edo, bueno, beldurra, ez dakigu, baina beti behaien esanetan azkenean beti izan da pixka bat zaila lehenengo sarrera hori. Nire ustez ere gizarte hezitzaileen artean ere eman daiteke aurre iritzi bat horren inguruan, ez? Azkenean eskola batera joaten zarenean, osea, topatuko zara irakasle batzuekin oso prest daudela behaien eskolako ateak irekitzera eta beste profesional batzuekin elkarlanean aritzea, osea, prest daudela behaien geletan berrikuntzak egitera, eta agian beste batzuek izan daiteke denbora gehiago behar izatea aldaketa aurretara egokitzeko. Orduan, zentzu horretan, nik uste bai irakasleekin, bai gizarte hezitzaileekin ematen dela aurre iritzi bat, ez? Eta azkenean nire ustez dela pixka bat topatzen zaren pertsonaren arabera jarrera baikorragoa izan dezake edo agian eskorragoa, eta azkeneko honetan denbora eman behar zaio nire ustez. Ze ondorio estatu duzu ikerketa burutu ostean? Ze ekarpen edo hausnarketa egingo zenuke horren inguruan? Bale, bueno, ikerketa burutu ostean eta, bueno, gaur egun ere hausnarketa eginez, ez? Nik uste dut azkenean gizarte hezkuntza gure gizartean ikusgarritasun gutxi duela, ez? Kalera ateratzen baldin bazea eta gizarte hezkuntzari buruz hitz egiten baldin baduzu, edo esaten baldin baduzu, nik gizarte hezitzaile bezala lan egiten dut, nik uste dut orokorrean jendeak ezjakintasuna duela horren inguruan, ez? Eta azaldu behar zaiola zehazki zer egiten den, zer egiten duen gizarte hezitzaileak, ze arlotan egiten duen lan zehazki. Orduan, azkenean, ez jakintasun hori edo ez ezaguna izatea lanbidea, ez, nahiko berria ere delako, muga izan daiteke ere gizarte hezitzailearen figura eskola batean sartzerako orduan. Orduan, zentzu horretan azkenean erakutsi behar dugu nolabait ikusgarritasuna eman behar zaio jendeak ikusteko gizarte hezitzaileek egiten duten lana hain garrantzitsua dena, ez? Amaitzeko pixkatea aurreratu dituzu, ez? Batzuk, baina ze aurrera pausu egin daiteke gizarte hezkuntza eta eskolako paper horiek elkartzeko? Bueno, azkenean nire lana egin ondoren nik ikusi nuen ezinbestekoa da aldaketa bat ematea, ez? Aldaketa hau ez da izango egun batetik, ez da egingo egun batetik bestera, ez? Denbora behar dugu eta hori da garrantzitsuena, denbora ematea. Prozesu horretan zer egin behar da? Aldagai batzuk kontuan izan behar ditugu eta azkenean bidean jartzen diren muga horiei
horiek gainditu, ez? Esate baterako, dagoen ezagutza falta komentatu dudana, ez? Agian, zabaltzea gizarte hezitzailearen lanbidea zertan datzan, ez? Gero ere, figura hau eskola batean sartzen denean, izan daiteke komentatu dudan bezala, irakaslek sentitzea epaituak izango direla, ez? Edo zergatik etortzen da pertsona hau nire esparrura horrela esateagatik, eta zer egingo du, ze funtzio beteko ditun. Orduan, hori ere gainditu beharko genuke. Lan intrusismoaren sentsazioa baita ere. Orduan, guzti hauek ere gaindituak daudenean, nik uste dut posible dela hezkuntza formala eta ez formala poliki-poliki horren elkartasuna edo batasuna ematea, ez? Eta disiplinarteko taldeen alde egitea. Azkenean garrantzitsuena dena da, naiz eta bakoitzak arlo jakin batean lan egin, denek egiten dugu lan hezkuntza munduan, ez? Osa, berdin du formalean edo ez formalean, ez dakit zergatik daukagun, hori bereizteko joera hori, ze azkenean hezkuntza da, eta batek egiten duena besteari lagungarria egingo zaio. Orduan, nire ustez, denek egin beharko genuke arraun alde berdinera, ez? Benetan aportazio interesgarriak eta bi esparruak elkarre lan egiteko aportazio itzelak egin dituzu. Eskerrik asko Letizia etortzeagatik guragana eta laster arte. Bai, zuei. Bai, agur. Aio.